Emakumearen bizitza, Felina Ariagato aldaida bera. Eta, urte askotan, Gernikako azokan ibilikako emakumea da, baserritarra, eta gogoratu nintzen argazki honekin eta pentsatu nuen emakumea eta lurra nunbait bultzatzen badira hori Feli da, eta Feli oraindik bizirik dago. Orain zer egin taluan, oso pretentziosa hasi nintzen idazten novela bat, Feliren bizitza. Pentsatu nuen, bizitza baten zatia, eta zatiak ulertzen dugunako zatiekin ulertzen dela osotasuna. Nik Felirekin egia da, prozesu honetan bidaia eder bat egin duztenekin, nahi gabe sartu naiz gure amamen munduan, eta niretzat bidaia ederra izan da. Baldatikatik igertura eskotu nintzenik, 27 urterekin, lanik gehiago ez egitekotan. Kontua da bizi guztian ez dudala lana baino egin. Hola nazten da liburua. Gero amaitzen du, mezu oso indartzu batekin eta esaten du. Nik etxe ondoan biruz ibili nahi badut, arazori gabe ibili nahi. Libre bizi naiz ia denerako. Libertate hori eduki orain ezarratik aldatzeko. Eta 80 urterekin esateko bakoizten esaldi potentea iruditzen zitzaigun eta erabaki genuen liburua horrekin amaiteko gero. Feli guzti hori kontatzen digu, tripetatik berak bizi izan duen moduan eta gu iritsi gaitezke ondorio berdinetara. Baina berak ez du hitz egingo agroekologiaren buruz. Baina kontatuko duena gauza berdina izango da. Edo ez du esango, hiru alaba izatearen jasantziko zenbait presio direla heteropatriarkatuaren eta matxismoaren ondorio, baina berak konturatzen da, esaten dut aurrolizatzen du, semeren bat izan balu, helioketela esan zizkiotela iman gauza izan. Orduan, nik nahi nuen iritsi bizipenetara. Liburu hau musikan herrian aurkeztu denuenean, Felita bio duten alkarri ondoan ez edit eta jente asko ez. Eta ikusteko jende entortzen apreciatzen behar eta bera zegoen itxura baten lasai, eta de repente ezar zidan belarrena. Hain ez da jente, Andra Baserrito ikusten. Pizkat ez, izan da belaunaldi bat, izan dira emakume batzuk, ez direnak balioa jarri. Eta orduan, de repente, kontatu duzuna normal, sobre la marcha hartutako erabaki batzuetatik sortutako liburu honetan, nahi gabe egin dugulako aitortza moduko bat, emakume askori ez eta. Bai. Gracias.